Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Zarautzeko entsegu lokaletara etorri gara. Ginger taldeko lagunekin geratu gara gaurkoan argitaratu berri duten Narras diskoa ezagutzeko. Rock koordenaetan datorren disko txikia. Gaur, gurean, Ginger. Kaixo, gu Ginger gea, eta bueno, ba, Ginger sortu zen beste proiektu batzun amaieratik eta beste proiektu batzuk amaituta genitu nian Andrea eta Bilok eta Altxuk. Eta justu momentu horrek koinziditu zuen MEFS mugimenduakin, edo musika revolta feministan hasierakin, Zarautzen. Eta nik uste hori izan zala, ba, guk ja bagenekan gogo bat bestelako musika bat iten saiatzeko, eta hori izan zan azkenengo bultzada ba ja gauzatzeko, ez? Eta horren ondoren hasi ginen lokalea etortzen, gu hirurok eta hasieran ba beste hainbat lagunekin probatu genuen. Eta azken jama, bueno, atrasteatzen eta pixkat esperimentatzen, guretzako aurrenengo aldia zen baita ere gitarra elektriko bat, Andrea bajua ere bailen aldiz, eta ba, bateria batekin sortzen genula. Ordura arte, ba, bueno, Altxu bai ibilizan Potxos da Kliton estilo punk edo rock batian, baina bueno, ba, gu gehiago akustikoan. Eta hor ibili ginean ba trasteatzen eta horrela, eta nik uste dut ba pandemian aurretik igual hor kokatuko neko igual gehiago Gingerren sorrera, ba igual hor hartu zulako forma gehiago kantak ja osatuago genezkalako, eta bueno, hor sartu zen baita ere aurreko bateria, Gorka, eta bueno, eta hor sortu, hor kokatuko nuke sorreraz. 2021 grabatu genuen gure lehenengo diskua Korsario Studiotan Lolo gidare genula. Eta ba, 2021 bukaeran Gorkak utzi eta ba, Arrutiri deitu genion. Eta bueno, hor sartuko zen Arruti gurekin, gaur egun arte. Aurretik ere egia da, ba, herrian ikasian ekitaldi desberdinetan da koinziditu izan genuela musika sortzen. Ba, gaztetxeko ekitaldi bat izan, edo beste herri mugimendu batek eskatu izan zigun kantan bat itea. Orduan, ez zan lehenengo aldia elkarrekin sortza genuela. Bai, rock estiluan edo zan gure lehenengo aldia elkarrekin izatza genuela. Baina nik uste eta ziratik jauntzala, bueno, bai, matxantzeko bat, jauntzan, bai. Eta modu naturalian, bai. Ginela sortzen. Bai, oia. Gutxora erain, inten nituen, hiru kontzertu, hola? Inzartu nitanean. Eta diskoa zeon oendik aleratzeko, ja bukatuta, baina hori, masterak eta iten ezin gaten, gotzen inzartu nitanean. Eta gero, diskoko gira praktikamente dana, nik inun. Musikalki rock giro gordin eta melodikoetan dator Ginger taldea. Askotariko eraginak dituzte musikariek, baino hitz bakarrean zehaztu beharrezkero, Ginger rock talde bat da. Nei pixka zait, ezait genero bat esatia, baino bai rocka dala esango nuke argi, baino bai beste lekutan idatzi duguenean edota esan dugu laurogei garren hamarkadako ukitu batzuk dazkaula, baino hori generoana pixka komplikatua iruditzen zait, zehaztia konkretuki bat. Neire bai zaila egite zait igual kokatzia gure musika estilua kategoria batean, gehia zan. Uztet gaina laurok entzuten musika, bueno, musika edo talde asko partekatu arren nahiko influentzi diferentiak euki ditzakeula. Eta igual ba dana islatu daitekela zentzu batean, ez? Igual zati batzutan, zati punkiagoa dazkau, beste batzutan igual bigarren diskoan igual batez ere bulla gehiago,
zati lasaiago batzuk baita ere, bueno, igual pizkat guzti hortan ez dakit hori nola definitu. Taldearen ezaugarrietako bat gitarren presentzian dago. Jonek eta Nerea jotzen dituzte, eta distortsioak eta efektuak protagonismo handia dute melodietan. Era berean, base ritmiko potentea du lauko bandak. Hori pixka bat lotzen dut, taldia zizanean, ez honekala oso garbi, zenek hartuko zuen abeslari papela, nun kokatu behar gendun bakoitzak. Ni garbinakan abestu behar aldi manun gitarra ere jo nahi nula, ez? Orduan, ja, Jonek garbizakan baitare gitarra jo nahi zula, eta nik uste hor ja hasi ginela pixka bat horrekin jolasten. Ni gehiago naiz ritmikoa eta basia, eta Jone ja sartzen ditu bere efektuak, bere irudi horiek, ez? Orduan pixkat horrekin jolaste deu. Bai, nik uste ja denbora bat makiula elkarrekin sortzen, ez? Eta igual bi gitarren akompainamendu horiek edo topagune horiek bilatzen edo eta tarduan bide hortan ikasi dugu baita ere guk. Gehiago probatu dugu lau, beste hau, ez dakiz zerta igual. Pixkanaka bai arriskatzen da zerbait. Evoluzionatzea, ez? Zentzu batean ite deuna. Disfrutatzea ite deun bitartian. Tando pasa. Nik uste dala, lauron arteko ekilibrio bat biatu dugula. Eta urte hauetan oso eroso gaudela laurok elkarrekin eta nik uste hori nabaritzea dela, ez? Eta base ritmiko potentia, bueno, bai, ez dakit, ulertzea, ondo, ez? Eta nik uste joku pixkatare matei, haula, baina laurok, esango nuke. Entxegu lokalean sorturiko lehen kantuekin, lehen diskoa grabatu zuen taldeak Korsario Estudioetan. Debuteko lana, 2022 urtean argitaratu zen. Korsario Estudio zen, Lolokin, izugarrizko pazientzia jaukizun gurekin, da oso polita izan zen, grabaketan esperientzia. Ez dakiz zenbat egunetan grabatu ginen, baina bai, egia zen gustoa sentitu ginen, ulertu ginen, eta hor saiatu ginen, abarne gendun soinu hori ateatzen, da, bueno, guretzako lehenengo esperientzia izan zen, da nik hori itzapen polita dazkar. Nik uste igual gehiago gala zuzeneko talde bat estudiokoa baino, gehiago disfrutatze dugu, bueno, bai, nik egia esan grabatzia ez da makitoso ondo, eta lehenengo esperientzi hori izan zen, bua, baina bai, gero hasi ginen jotzen, eta hori, kontzertuak, kontzertutan disfrutatzen, eta bai, uste zuzenekotan disfrutatze dula lauro gehien eta hor demostratze dula gure kantak dakaen, guretzako dakaen garrantzia guretzako, ez? Eta bueno, estenaio txikiak diala esango nuke gure leku gustokoenak eta hor disfrutatze dula gehiena. Nik horrere esango nun horrere kriston ikasketa ondala, ez? Holtza hartzian, urduritasunak, hasierako kontzertu horiek, hola, hortan, azkenean, kontzertu desberdinetan jotzen eta ohitzen, pixkat hori espazio hori hartzen ikasten nahi gehala, esango nuke. Bigarren diskoaren sorkuntza lana ezberdina izan da. Bestelako saiakerak egin dituzte, taldekide bakoitzaren zirriborroak lokaleko lanean borobilduz. Sorkuntza prozesu igual desberdina izan da. Kantan bat sortu da improvisazio saio batetik. Geo, kantu dexente, uste Jonek ekarri ditula gitarren melodiak o proposamenak ekarri ditula ja ensaio lokalea,
eta hortik jungela gero lantzen. Bai, desberdina izan da igual sortze prozesua. Bai, nik uste pixkanaka bafintzen jungela, igual zer bilatze deun, igual hain definituta auki gabe, ba, igual ze akats edo errepikatu nahi ez ditugu. Ne? Berriak El Tigre Studioetan grabatzen dituzte, Xabi Egia soinu teknikariaren gidaritzapean. Teknikariaren eskua nabari da taldearen soinu berrian. Ba, El Tigren kantaz grabatzeko aukera euki genuen, eta jara euki genuen badanako hor grabatzia, ba, bertan grabatutako beste lan askon soinua ba, gustoko genulako, eta egia esan ba, oso gustoa gabe lortutako emaitza horrekin mintzat. Ba, grabatu genuen Xabikin, zen minala base egun baten ingenun base ritmiko guztia, gero urrengoan gitarra, eta gero beste asteburu baten arregluak eta hotxak eta hori dana. Eta gero jungela pixkanaka ba, nazten eta masterizatzen hori dana. Bai, eta pixkare bai ez, be, kanta guztiak ukitzeko ere bai soin iguala, eta zentzu bat ukitzeko ere bai danak. Eta bai, nik uste Xabi gaina harrapatu zigula zeituan ze soinu nahi genuen, egon, bueno, proposatu ziguna oso ondo iritu zitzaigun, eta uste soinu polita harrapatu, soinu polita da kaula, eta bai, egia esan oso eskartuta horrekin, oso eramangarria izan zen. Ginger taldearen beste ezaugarri bat ahotsen lanketan dago. Ahots nagusi bat izan gabe, hiru ahotsek hartzen dute protagonismoa kantuetan. Hiruren arteko jolasak ederrak dira, eta efektu ezberdinekin jokatu dute estudioan. Dexente ez zaliak izan geha beti. Ba, hotxakin harmoniak eta guztau eta zaizkigu, eta ikuste ginen kanta bakoitzak ba, emate zigula hortako jokua. Eta beti ibili geha probatzen, eta guain zuka guin, da beste egin goet, eta bueno, da beste ez instrumentu bezala ibiltzeko, baina bai jolasteko eta pixak kolore gehiago emateko kantuei. Bizkontan bai, Andreatan igual gehiago hausartu gehala guke bai en abestea eta saiatu gala igual erregistro diferentetan probak ita, eta bueno ba bai eta bueno ta emaitzarekin ba gusta gaude naiz da oraindik batzutan zuzenekotarako aldatzen ditugun ba eta nik uste hori bilatu deula o bueno gustatzen zaigulako ite deula hori eta beste toke bat ematei olare bai kanpei. Bai, sendotasun bat, ez? Igual beste momentu askotan bai iritu zaigu ahots bakarrakin igual biluziago daudela zati asko, ze igual ez da musika bat oso bueno, detaile askokoa, orduan, ba, igual sendotasun hori edo gorputz hori bai ematen diola ba, hiru ahots edo bat baino gehiago tiak, ez? Bai. Diseinu koloretsuan dator Narras diskoa. Jone Loizaga artistak egin du diskoaren artelana eta bide horretan taldearen logoa eta iruditegi berria. Ba, diskoaren diseinua Jone Loizagak egin du. Gustoko genuen bere estiloa eta bere lehenagoko diseinuak eta komentatu genion bai animatuko litzaken, komentatu genion pixkat diskoan edo izenan esan nahia zeintzan, baina bueno, guztiz irikita utzi genion beak ba, nahizun erara hori izlatzeko eta ba, hori oso guztua gaude, asko guztatu zaigu induen diseinua, diskana, bai kamisetena eta guztiana. Taldeko lau musikariak lagunez inguratu dira lan berri honetan. Kolaborazio ugari izan dituzte. Lan kolektiboa bat osatuz. Diskoa, balio dute kolektiboaren babesan argitaratu da 2023ko azaroan.
Bai, nik uste aurreko diskoakin baita ere, igual diskatatzea badala pixkate, aitzaki bezala, igual inguruan dazkaun lagunekin, ba, elkarrekin gauzak sortzeko. Eta igual horretik jodeu ba, Maider Leturiaga baten gana, Laida Aramburu bideoa iteko montuan, Mai Gaiztegik letra indigo baita ere, eta bigarren diskantan Elizar Begoñaren poema bat ere sartu dugu kanta batian. Justu diskontan baita ere Celsix abestirako sintea grabatu ditu Aitor García Edipuñak. Niko parte hartzailea izan dugu. Eta diskua balio duten zigilupian dihoa, ze oain dela gutxi sartu geha taldean, egia esan oso guztua gaude, oso harrera hona indigu eta lagun handia gaude. Guretako importantia, iguale, gu moitzegan estena txikia izanei, ba, kolektibo baten parte izatia eta ba, sare hori horronduan eukitzia, ez? Olako zerbait sortzeko eta olako zerbait eusteko. Taldeak bi bideo lan prestatu ditu musikaren lagungarri. Zulobegi kantuan udako egun bat irudikatu dute kostaldeko herri batean. Errebidia kantuan berriz, Maider Leturiagaren marrazki ederrak dira protagonista. Zulobegin bideoklipa indegu Maneto eta Laida Aramburu filmtzekoakin. Daiek idea bat niko garbizekaen nola nahi zuen nien, hola plano sekuentzia antzeko baten, eta GoPro batekin rekurso gutxikin, eta ekonomikoki merke. Eta ingenun hori goiz batian juntatu ginean danok, eta mentzara hautzen bertan grabatu genuen dana. Bai, egia esan gure aktore esena atea genuen, bertan. Eta ba, egia esan oso guztua gaude bioklipakin gaina lagun artean ingenun, bertan de bai Maiderrek de lagundu zigun, Leire Ruizeke bai, eta egia esan oso giro polita sortu genuen, aktore gaztiak de bai hortzeu den, oso implikatuta, eta egia esan oso goiz pasa polita uki genuen, eta laniteko moduare bai ba berria eta polita. Errebidiak abestirako Maider Leturiagak indigu animaziozko bideo bat. Hasiera batean, berez ideia zen buklean errepikatzen zen irudi bat ola loop bat bezala, baina azkenian ba animatu zen eta jo, bakizton bideo zon lan hartu eta oso bideo polita indigu. Ginger taldeak Mez jaialdearen babeseak eman zituen lehen pausoak. Musika errebolta feminista aldarrikatzen duen jaialdia mugarri bat izan da taldearen bidean. Eta erreferente bat gerora etorri diren emakume sortzaile eskorentzako. Bai, egia da, ba, gu igual estenakin Mezten elkartu ginala, ez? Igual musika munduan eta bai, ba, guretzako ba, importantea da, ez? Begirada hortatik estena begiratzea eta ba, nahiz da eraldaketa ba, pixkanaka bueno, holtza aldatzen jun, ba bai horra, alare holtza uste dan hori dagokigula eta ondo legok ere bai, galdera hau bueno, holtza konpartitzen dugun denok erantzun alizatea, ez? Pixkat ausentzien eta hartzen dugun jarreren inguruan badenok hausnartu alizateko. Garrantzitsua da referente izatea eta gero ba hori oholtzare izatea pues parekideago ez hain txuri gizonezko heteronormatibo zea, ez? Orduan ba bai, garrantzitsua da eta behar ditugu hori garbi dago.
Ba, hain ikuste gazte jendia potente datorrela eta badatorrela beste proposamen berri batzukin eta beste ideia batzukin. Baina bai egia dela, garrantzitsua dela estenatokia zaintzia eta eukitzia pues, guk euki genuen bezala MEPS batek elkartu zigula, ba, olako espazio gehiago eta hausnartzeko leku gehiago eta bildur gutxiokin azaltzeko zure kezkak eta konpartitzeko. Eta gure igual musikari bezala, eta gitu lehikuste zuen, baina musikari bezala, emakume musikari bezala ere alduntzeko, ez? Leno aipatu deuna, ba, holtza gaine jotzia, ba, ariketa da, musika jotzia holtzan ariketa bada, zure burua permiso edo baimen hori ematia ere bai, ba, ariketa bada, eta nik uste MEFT bezalako ekimenak eta hortan indarra ematen digula eta beste referente batzuk ezagutzeko aukera ematen digula, eta hori oso beharrezkoa da. Osa, bai, begira da, kanpo begira da aldatzeko, baina baita ere guk lan bat iteko, ez? Eta gainean ikustet estenakin lotzen degun edo estenara garamatzan iruditeria badala oso gizon txuri heteronormatiboak definitua, ez? Eta hori transformatu arren, ba, karo, ba, eragina du hortik sortzean eta baita ere musika entzutean, ez? Aurrera begira kontzertuetan murgildu nahi du taldeak. Estudioko lana atzean utzita, zirriborro berriak landu eta zuzenekoen energiaz gozatzea. Nik uste disfrutatzeko da, kaula, eta diska hau erakusteko aldan leku gehienetan, jendeak entzutekoa, kritika konstruktiboak entzutekoa, eta batez ere hori lehen, oza, ondo pasatzekoa honekin. Ba, nik uste azkenen hau da nagotako ite deula, ez? Eta zuzeneko keman, ondo pasa, nik uste estenatokin badakaula roi hori lagun arte hori eta nik uste hori transmititzitzela ze ondo pasatu dugu goran, nik uste publikoako ira bai ikusiteula eta nahiz eta igual musikalki ez izan teknikoki ikusten zeak badakaula freskotasun hori edo ondo pasatze deula eta aurra behira sortzen jarraitzeko goguare badakaula Bai, jasita gaude, de hecho, ez? Bai. Poliki, baino kanta berriak sortzen da. Txoko desberdinak ezautzen, jende desberdin ezautzen, balio dutekin ere kutixi jaialdian jotzeko aukera errauki genuen eta egia zen, ba, pozio daude. Ba, kutegian tokita jende harra ezautzen egalako eta oso zaindua sentitzen egalako.